izenak dioen bezala, ba, eguneroko albisteak alde batetik, eta gero bestetik, bueno, beti izaten da norbait interesgarria iritzi artikuluetan, eta ba, kulturarekin lotua baldin badira, eta musikarekin, nire kasuan, ba, bereziki ara jotzen dut, ez? Norberak nola jotzen du berera, ez? Privilegiatu bat naiz, ez? Zeren nire belaunaldiak beti izan du berria edo bueno, elkar ulertzen baldin badugu berria edo haren aurrekoa, etxean edo berdin zait kioskoan hartzeko aukera, eta nire etxean beti izan da erreferentzia bat, eta uste dut edabide bat bera dugula erreferente gisa euskaraz, ba, albistea jasotzeko eta bueno, ez bakarrik albistetarako, ez, bestelako, bueno, munduari buruz jakiteko edo ingurukoari buruz. Berria, zuk badakizulako.